Mari Carmen, Goiri Gorzali, Oleaga. Eta nina Antoni Arruza, eta hemen gatiken jaiokoa eta bizi bere hemen denbora guzti ninaz. Jose Sarria, Izurieta. Eleta, Landaluze Bilbao, Laro eta Amazortzi. Katiken jaio eta katiken hasi. Jose Garzituaga. Bernardo, Fullaondo, Iturrioz. Alejandro, Fullaondo, Iturrioz. Nik 19 urteaz eskonduretzen. Eta familiak iren urte garrenen. Eta gizona josan soldadu guradi. Anai epiekon zen batalio baten. Abeianedan. Eta barberuk izan ziren taika konponten duzen duz. Eta gero, handi jonsan, handi detenidio den kartzelara Santoña. Eta gero Santoñatik eskola piotara. Eta nire zen irurte edo, alarmi. Esan zelana etorko diren edo abioiak. Baina, ezken dule zokia beste remediorik agonta beharra bainoz. Inzeudean, osarak eta aitziketa inzeudean, refugio bat. Zerak, aritzezko zerak tronkok ibinik ganean, lurreaz tapau, eta biek eta etorte zirenean, han ostuteko. Lau, sei ume biltzen gintzen olgetan, eta gure, bueno, biek agertzen zirenean, arbola pera edo nola ostute. Eta ni amagaz zeboten nintzen, eta umeaz. Eta umeaz joten ginen gero, refugiotara bere, lila borran baso baten, ozana tunel bat, gure ataten delako edo zera, eta ara joten ginen, 6 edo 7. Eta gero gizon bat, etorten zangu ez, eta joten ginen, lekusera da kaminotik, ozan, zer bat, kantarile handi bat, metro bat, ingiru kaminotik. Eta han imioskun leku berak refugiateko. Eta gero, ara joten ginen, armuzuian, eta bezkari iminek, egun duztinan kantarilen azpinek egiten. Gero, soldaduk, hemen Elizan auto ziren. Egunez auto ziren barruen, eta geuez zituen, trintxerak iten, horte ibiti ziren, horren faroltsugaz eta rebentekaz. Batalioeton zan hemen, guradi betzuk, torzein gauen, eta afari emon, eta urra gozen joan ziren. Eta gau ere gero, gau beratan, ebakoa ginen getxora. Moduen errekadue, ebakuatuko zemeti, gerri zemena abiek ziren, bombardeoko eta kasako. Ebakuo egiesen, hemetik, berangora. Ebakuo egiesen, hemen peligroso dala zeiren usone hau. Eta ara joan egiten. Familiok egin dunan, eta netze baten, baserri baten, paso egiten. Gu eta beste 3 famili, 20 lagun ingeru joan gintzen, gurdi ikazta, behi ikazta, horrela txaltxu epera guk etzetik erogen duna. Lantzen batek erotezuen, amarratik biden, eta bere bizik laia esan, bizitik esan galdu. Gurdiegaz, behibet atzetik amarrata, eta beste ingen kargata, mantak eta loiteko zera diguntzen, leurotara, etxe batera, eskapain berkatiketik. Orden euk ginen, harik eta soldaduk emeti pasarten, ez mogidu gero. Pasau aportu alateko zugien, eta pasau eta ordu eta barru apurtu zuen zugi. Korredu aia entzezan galdamezera. Gi hau, harik eta
pasau arte ja Frankon soldatuak jo arte. Getxon joan zirenean, getxon kurtzen, emo berzan, eskua joan zirenean. Hemeti joan ziren, trompea joan zan. Eta ordu nemoden ona etorteko, bakotxo beren etzetara. Eta nahi etorretzen, asto ganen. Bueno, ja ikuskuen duzen, zela nazionala pasa diren, eta ja, orduan gero atzera torro egiten, hemen ja esan hau, peligrurik ja. Eta bagen duzen, ez utzik eta laskitute baina. Etzea, desastre, airata dana. Jango ikuku duen, inok ze garbiku erik eta atxurrek eta horre zein duzen, beha tapata. Hori gure zea, zera euken, militarra euken zedean, euren zentro lez edo emeko ingeriko zentro lez, eta eure bere etzalbon refugian diobetintxeteko izan, baina ez zeia barri guzti praktikamente desintxe eta erropak eta dana desaparezi dute. Eta oia bere desaparezi dute. Herri Elixako torre jauzile, Elixia jauzile, bomba potetzen eta Elixia jauzile hon zan. Eta nik esatu dut, lau errotak presintata. Hemen izatzen papelezko zertzue eta lau errotak presintata. Goiko harri eta beko harri ebile ezineko moduen presintata. Zereko cinturon de hierro noko alambreak, zementua eta horrek jene otuztiek ekartzen zuen neurosaba batek eta beste batek gurdiez. Hori etxe altzauden de balde. Eta 6 gizon edolan obriruk hon ziren eta ai beharren eta eure solon beharren. Eta esautzen izitzen zigarro bat bere fumaten. Asturian nuoga lotu izen, furgonet. Eta torzian salvaje bat zumuen. Eta sartu ziren ezien, eta errekista inberdala ez zira. Armarik eta edo. Eta errekista esan, induzi errekista esan, armario sarren hasi zena, bilez esan behar da. Eta kasualideza, antopa erean kartutxu, bera, inoten zan da, kasan. Kartutxu amat hemen izi edo, umen goziteko zu edo, kartutxu gazen urten ba, kamaran ba. Ene mutiak, orduan izan baina. Jantzin berdeu haiek, eta eronin berdeu. Ara joan zinean, horrek azuden gozeko kiesan antza, eta bestek emoduz esan, imon ondot esan jateko tuztik emoduz esan, ez betetut eta ala, etorzien atzera, bete jozen usabek, eta bitxuet mantzata etorzien. Eta horregon zen intxe muro bat, lurrezko sakutxutan intxe, eta metro bat edo gioko zera, eta ikuste zen, zertxu bet, sakuka zazulo txubet, disparateko edo zera, eta sakuz beteko muro bat intxe egon zen horre, ametika 50 metro. Rapiotan hon zanen joten ginen jateko eroten. Eta joten ginen alarma eta mazarrero izan salako dekot, hon zanak eskola horretako ziren. Egun beten, betiko modu non ginen bentanatik adite, zeinek indutuzela kartzelak horitzea detenidu ingendu zen gau bera. Atxuriko kuartel batera. Eta egun ginen egun duztinan, deklarazio ginen. Zer garan edo nor garan edo zer ditzen duen edo zera. Soldadu, ja, formoit etorziren, ja, Frankon alderriko soldaduak. Eta gudanok gu edo, gumek ez, baina zarrak esku goraltzeute, saludaten para ber izan zeuden. Baina bat, gizon batan alboran zan bat, boltziliotan esku sartu, esku zeun altzau. Eta etorzan militar batek handi fustea zebutzen bat. Eta, bueno, ensegida para zana firme eta esku goien dela. Amaka gero eskribidu zuen kartea, Frankori, esaten que los 2 hijos que tiene, que le van a hacer la primera comunión y que le van a pedir a Dios para cuando salga de este mundo
que Dios le prepare una morada en lo más alto del cielo. Hemen egon ziren gero gizon bi, bat egon zen hemen, eta besta bat aurreko etzen, espiti hila esate den, espiak. Eta hemen egon zen bat. Elingu zue soldadu altzairen, eta esan relojero. Eta jokio zen, hogeta biderote urte, kanuto de juntu. Desaparezuin ziren, beste anahik. Eta batetik bezetik aldaelikutatik ostute goitezan. Beke izun nun salbate ziren. Tximinak oten zen behoko zuen handi. Handi tximinati, handi gora hangoien ostute. Oten ziren horre mutile biek. Reguniok itxeu dezan. Batzoki esale zeu, atzine, hemen itxeu dezan, txantonen. Eta hau batzoki dala, eta erreo den handi gondramenditi bota den oguz eta errezan hau etze. Tarkate hon zan agora zen Pedro, zan fasistea, Franco, komplet. Titxiez, arropak akentzen ibilintzen den, 8 urtea behiri amarra, behiri zamarra eta narrez, leku iten egin da bereteko, titxiez. Bakain da honere bakain itxi. Gogorra. Han gazuela hori mundakarrari behibetek txalain zion. Eta ja hona etorteko, ekarteko bere txarto eta txalai eta frigidu eta bueltarako preparaken duen. Enbra bi etorten zirena, santurtzitik de portaltetik, ragaterak. Eta erotu dena indabe edo zerean, indabak, erotu dena. Kamiora azukerero, lau kamiora hori ero. Ez dia, torrek erotu zen. Din jaulan azerak, zera balan boltzatxuek, luziak, eta han indabe kargeu, eta gero ganetik beste gona bat edo zeu zeren mini, eta jote ziren. Avenida Zagoetik pasion, handi pasten zin soldaduka, eta gure ama baldean egotu zen, eta aika gure amaria lora potaten. Tunelantzeko dola bat, arabere jote txegit zen. Eta katikoko torrera, moxen joan da gauer arten, ote egin zena. Bana peligru gitxia dola torren. Esken duna, eskaintzen enteratzen gu. Orduan zan telebistarik ezan, radiorik ez zerber ez da. Eskaintzen enteratzen. Bombak asmaten egin duzen. Gernike bere errezalado, bombak asmaten duzen. Aditu horrak gora, eta dana unzan, gorri. Atzalde baten ilundi beten, abioiak ikuste ziren hortik, emeti soilu bat binearatik bueltak iten, abioiak segido, 8 da 10 edo. Eta gero bomba zarata bere bai. Eta ja etzekoak urre egunen entera zirezelan Gernike bombardio dute, errei zeude. Ilundien, argitasunik uste zela, eta pentsaten egon zirela, iretargi dela urtetan. Hemen egon ginen, zagarpetan, adi, zelan bomba potatu zen, eta zerri jende den, eta bomba potatu zen, raka. En 1937, primera convocatoria circulada al efecto bajo la presidencia del señor alcalde. Alkatea eta zinegotziek eta atxilotu zenakaz, pena de muerte. Gatik hainbeste gizon onzan kartzala. Soldaduk eta asko errendidu ziren. Gero segun zela hori zendan edo zera liste bat egote zen. Eta emeko usoko mutil bet eta entregau eta zereneko zan, lerreneko zan kartzelan. Eta arrabea joan zen jateko hasta ikusten. Eta desaparezirin dela ez zeutzen. Eta ez da gira bertu. Osa batek egin, kartzelara eroteko martxea edo zeuk, lehaz eskapadun, zera, frantzide. Preso, kontzejala zan herriko, katiko, eta preso zan, hiri urtegi izan dana. Katik emez, santoinen, eta zan, urio txorrotan, humedade, kartzelen. Gero dauzkerik ez edo nizten, eta gero nio dena ezera, por lo carmerismo, horretan ikuta beste eta multe.
euskara ikena, edo zelikuna, zerkena egin. Erminian imien ospitela, eta gure zen imien botikine, eta guk uste nimerzinen. Eta ez zen giruia, plazula bat otezan hor, eta gasolina bidez beterik, onzan. Eta bat kusei zean, haitxean erraman kastapa edezan, osan zen, abio egetia, hemen erago egin zen, barri buruz dibere. Hemen etorgit esanan hori duen zan, hemen. Dana bomba, dana kartutxo torre, bendi duzti beteri gaute ziren. Aika, bat duten torre, ume, gero, erranta, bata, hiru ezin bi hor gazte bi. Bombako izten umegik eta jakin zelan diren bombak edo eta peligru zertan jakinez. Gaurko modun eskendun jakin zelan dan peligru kartutxok torreka. Batute, joal zue emoten zen. Eta ika errebentek gero gero. Hau da, lagazu bat. Ezina altzatu. Eze bezamen, errotan koitek genduen hartu apetxuet, eta solo bere egin genduen zeu zertxu. Taloa, eta ez nea behien ez netxue, eta talo. Jaietan, jaietarako entzbi edo ikutzen gendu zen, hor amarran zazik ikan, eta hain umeka jaietan edo, bai, orduan txaukelea bastante jatezan, baina bastan zen ez. Gozerik ez du inoz pasa. Eta gero hain duztin ganara, nire eke anguleru izetaz. Eta angulako ez zen egunak, eta nik ez samarruteaz, bai, gero egoten zen, saltzen gero, amazortzi urtekin zen, eta zen, bilbora angula saltzen. Angule beti presiona. Azukerarek ez tetxe egon itzen basan bere. Azukera moreno bat egotezan. Zeuken zen behi edo hiru, beti gortan. Horioa errazinon egotezan aputxuet, eta gero nokero zi. 1 peseta litro horio. Eta, bueno, eta 25 peseta jornala eguneko. Bai, eskola, tengen emetik atikera oinez. Ze hemen ez dan kaminor gehiagoten lelau. Zapata bere, kaminora eron berro eta han emini zapata horrik. Beste, abarkak, hemen etzen izi behar. Eta eskolara jote gintzenen, eskolan karra solkanta ber. Esku galtzata, lehenengo. Amena zu ez? Superekantako zein duen, karos. Une bat baino ez orduen, gero bedratzi okidoaz. Gu orduan bi, gero 6 beha orduan bi. Gero, tepa, Franko zeulako, miasko bertala edo, etorri. Bederatzina semelabak, 19. 19 loba. Eta hain lobak, 18, bir lobak. Desde luego, ni meditxue fenomenoa neure amari emoten zen. Fenomenoa, Zai ume, dirurik ez, zela jantzi jakiteko, organizateko etzia, ez da gero urrume. Zelan bizi zingaitzezen lehen, pregunta esan eta sinestu ez bingo gazte gelein. Orduan dut esan, bizki jarra eta fasistak eta falangistak, beste, hiru, oina zemekure politiku. Kanpaia mugin, Don Santiago keronta. Hori bai, hori ez da izan, bueno, esaten dut bai, kanpaiak ULS bere behan egon zan eta mungiko bere bai. Hemeko kanpak eroan eta urtu, hemen egon zen kanpoan eta desaparezidu nintzen. Eta batzuk esaten daudea, hain sonidue, hain zaratea, hemeko kanpana dela. Iok ez euskun numen txikitarik. Amorrue okitxe bere, zer ringo izan zen. Zalber ez, haurek izin zinen mando, gu geldi egon behar. Hona, asko kostako da errateli etxe bat, bai horretik alkategi izin berdu, herriko alkategi izin berdu, horra genero bertxa. Laporretan, dana, ungo modun, ordun bere.
Ikusikoa konta jenda ikusibako zer ikusko duen ez dakiu. Eta izotza. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik,